Gaur bi filmari buruz hitz egingo dut. Lehenengoa En Fanfare, Emmanuel Curcol zinegile frantsesarena, Perlak sailekoa, eta bigarrena Reas, Horizontes Latinos sailekoa, Lola Arias zinegile argentinarrarena. En Fanfare kontatzen digu Thibauren historioa. Thibau orkestra zuzendari oso famatua da, mundu mailan ospea daukan zuzendaria da. Eta leuzemia daukala esango diote, eta bilatu beharko du kompatiblea dan donanteren bat. Bere arreba badirudi ez dela kompatiblea, eta orduan konturatzen da adoptatua dela. Eta badukala beste anaia bat, berak ez zekiena. Eta orduan jungo da beranaiaren bila, Jimmy deiturikoa. Jimmy bizi da Frantzia iparraldeko herri txiki batean, eta auki dute guztiz bizita desberdina. Klase sozial oso desberdinetan ez dira, eta badago zerbait ala ere batzen dituna, eta dela musika. Jimmyk ere bai musikarekiko zaletasun hori daka, eta berak jotzen du tromboia herriko bandan. Neri oso interesgarria iruditzen da, bueno, komedia frantsesa klasiko bada, esan dezagun, baina oso ondo eraikia dagoena, gidoia oso ondo borobilduta dago, pertsonaiak ere oso landuta, umore puntua dauzka, puntu hunkigarriak ere bai, baina guztia duzai bat ezaren nola sakontzen duen pixkat bi bizitza horien ezberdintasunean, eta horrek dakartan ba, dilemetan. Eta ere gustatu zait asko bi anaien arteko harremana nola dijoan ba pixkat sakontzen, ez? Batak eta bestak ez zekiten bestea existitzen zenik, eta orduan bat batean 35 urterekin anaia bat azaldu zaie bizitzan. Eta ezagite oso polita da nola lotzen duen edo nola biribiltzen duen histori hori. Eta bigarna Reas, oso film desberdina. Reas da Argentinako espetxe ezberdinetan preso egondako pertsona batzuek kontatzen duten historioa. Dokumental eran kontatuta dago, baina nolabait fikzionatuta dago, eta genero musikala ere erabiltzen du. Kontatzen digu, bai preso izatean euki dituzten bizipenak, pertsona horiek, baita behin iragana, nola eritxiztiran preso gotera, eta baita zeintzu diren bere ametsak. Oso, bueno, pelikula txikia da, ez dira aktoreak, behaien bizitzari buruz hitz egiten ari dira, baina irutzek zuzendariak, Lola Ariasek, errespetu eta duintasun handia ematen diela beraien historioi eta beraien ametxei, eta beraiek nolabait sortutako koreografia nahiko traketxekin eta kanta simplekin esan dezagun, kontatzen du pixka bat, biolentzia espazio batean ere egon daitekela aizpatasuna eta komunitate bateratu daitekela familia antzeko bat sortzen dutela barruan.